Eta gero kasureko nos hasi zineten ja umeak askalera urtetan esan gure dut ba, edo santageda bat abestuten, edo ze horrek bere hasikeran hasikera egingo, bai, ezta? Hasikeratik bai, egiten zen duen ja. Joaten ginen lantegi batetik bestera. Lantegi bakoitzean abisatu egiten zen. Zelan joango ginen, eta dirue batut eukiten zurien. Joaten ginen, batetik bestera, eta bagenekien, ailegatu baino leheno, lantegi bakoitzean zenbat emango zen. Edo zenbat emango zuen. Eta bertoko langilea lanean egon zirenean, akoletan ez batek dinoste, baina gupe emon beharko dugu, ez da? Eta hasi ziren eurek, langileak, euren artean dirue batzen momentu horretan, eta bero urtero, joaten ginen autobusean, eta bai, bueno, fabrika guztietara. Ah, claro, fabrikak auzoetan dauz. Auzoetan dauz, eta autobusen... Claro, mogidu beharra, egoa. Mogidu beharra, horrengo gunean garri egiten zen duen, bueno, gora eta bera humea, beste, baina ondo, ilusinioaz, bai.